lana oso handia egin dut, bai fizikoki, bai teknikan barruan ere bai, geomaterialak prestatzen, banakin urtia gogorra eta luzia izango zala, orduan urtian erdian gaude, eta bi zirkuituak ja irabazita eukitzia, bi zirkuitu mundialak pribatuak irabazita eukitzia, bai Europako txapelduna izetea, 23koa. Lana inda gero hau etxeak hartzea, da la leche. Eta nire arpegian ikusten da, baina asko gehiago da. Barrutikan oso pozik sentitzen ez da, usten dute merezizula pena. Momentutan, baino gehiotan pentsatzen zu ez, zelako lan egiten nahi naiz, gauzak geho esmadi hartetzen, baina geho gauzak ondo hartetzen dianean, konturatzea merezizula pena indeun lan guztia ez. Gaztetxoekin konparauta, nik dakatena da hori. Beraia dakate fizikoa, oso ona, eta nik burua. Orduan burua asko zaintzen dut eta horrela eramaten ditu gauza, ez? Gogorriten, zaintzen eta horrek emate izkit emaitzak, ez? Bi zirkuitotakikan 4 txapelketak egin ditut eta dana irabazita guain geratzen zaizkit finala handiak, ez? Dana ondo indet eta guain finala horiek etxean nahi ditut ekarri. Paraolimpiadetan gustoko ez jaidan egotia? Nola ez, ez? Bai eta bai. Kirolari bezala hori irabaztia eta horrela bukatzia izango zen la leche. Posibilidade hori ematen badidate, Los Angeles 28an Kalifornian Paraolimpiadetan egotia, irabazi eta etxea ekarri, ez? Azkenian nire bizitza kirolari bezala hola bukatzia izango zen la leche. Klaru dago, zirkuituak oso luzia direla eta diru asko behar dela hori aurrera eramateko. Orduan nahi dut eskertu nerekin dauden sponsor guztiei, ez? Bai basketinei eta beste guztiei. Guain gontan aprobetxatuko eta zuekin elkarrizketa hau dakatela, basketinei mila esker emateko.